Niretako ona da, horia bat da, hemen, joaztea Lazkaon. Hemen dituan kristo lagunen batuk, eta espero dut, proposatzea, apa Lazkao! Aupa Lazkao! Eta futbolen ondo jokau dugu, eta lagun ona da, eta ondo ospatu. Bueno, vengo de la selección vasca, he jugado pues en la noche y así. Soy sobrino de Rey Zaguirre, hijo cristiano, ya he estado en la española y así, ganamos unos trofeos cuantos y bueno. Hola, somos nosotros mi hemen hau futbolian da hemen perruta hamar urteren naiz ikidut eta oso gustu gauz. Apolotik! Ez dizu, apa da Reala. Gara Reala! La Sociedadea. Aupa Lazkao! Aupa Reala! Aupa Reala eta Aupa Lazkao! Aupa Lazkao! Aupa Lazkao, hemen nago goiza pasatzen. Aupa Lazkao! Ei, egun non! Bueno, hemen primeran beti bezala, gozatzen, eta jo egia esan Lazkao primeran portatu da. Kristonen ambientea aurkitu dugu hemen, musikakin, denak etorri dira, pixkanaka, eta ja dena martxan dakagu. Han parte bat entrenatzen, beste bat hemen, eta laizteria partidukin hasiko gea. Gehien gustatzen zaien momentua. Bale, venga! Oso ondo, egia esan oso esperientzi polita eta eharki, oso ondo. Merezi du pena, ezta? Bai, merezi du, asko merezi du, asko ematen dute ume hauek eta egia esan pozpozik. Oso ondo, eskerrik asko. Aupa Reala! Aupa Lazkao! Zemuz? Ondo, oso pozgarria da hemen egotea, Lazkaon egotea gaur. Merezi du gaurko... Bai, da oso ikusgarria bai hainbeste jende hemen ikustea, hainbeste jende biltzea olako ekimen baten. Merezi du pena, ezta? Bai, etortzea denak, jende pila bat dago, baina jendea beti ongo hemen. Erakusten dute asko, Bai, hemen ume guztik, ume da gazte guztik, da guraso de bai, erakusti gube, baina hemen oantxe zentratzen egea, umekin eta edozin umekin.
Opa? Eranea. Esan zu zera, kontu bat. Iazaban. Iazabalagoa zera? Bai. Nungoa zera? Azkao. Da zetorri zera laguntzea? Bai. Oso ondo. Oso ondo. Nungoa zera? Horizi. Eta izena? Daviz. Oso ondo, David. Oso ondo. Na, ondo izate pasatzen gaur? Bai. Fenomenal, ez da? Filomeno. Egizu gizonek gero zer da bukatutako. Zemuz? Oso ondo, Merezi du? asko. Ikasten da gauza bai, ala? Bai, behar guri erakusten nahi dute gauza, gaurko egunen. Hau gehiagotan egin marko da, bai? Bueno, niretzako hilabeten behin, hogei jo igual. Luis, ¿cómo va esto? A ver. Bien, ahora terminando, echando un partidillo y viendo disfrutar a todos, jóvenes, mayores, de todo, muy bien. ¿Sí, Zemuz? Zemuz, ondo. Ondo, ha salido el día bonito y que disfruten y han venido muchos chavales de la FRAU también de la escuela de fútbol de Ordicia y agradecerles a todos que han venido y bien. Merece la pena, ¿no? Sí, merece la pena y Hay que repetir. hay que repetir, sí señor. Experiencia A ver si es positiva, verdad. experiencia positiva. Muy bonito. La FCAO se ha portado muy bien, mucha gente, se ha dejado monitores, jugadores, instalaciones, material, no tenemos queja de nada. Beste saio bat, zeote, federazioan daukagun segurazki proiektoi politxena, guzti indartuta eta sendotuta, gaur Lazkaon, egun oso polita, gainera klubeko ordezkari, direktiba, entrenatzaile danak etorri dira eta hartu dute parte saio honetan, eta beti bezala oso pozik, ikusitza gainera proiektu honek daukan onura, neskamutikoentzako eta jarraiteko goakin noski. Kaixo, gaur topaketa berezia, ja gaur 40. topaketa egin deula, inklusiuko topaketari dagokionez, da eskerrak eman, nola ez, Lazkoko elkarteari, gaur hemen gurekin egona izatearren, bere mailako infantilei, bere klubeko infantileen mailakoei, baita futbol eskolako neskamuti etorri dienak, eta posik gaur guerli lagun izan dugu eta beste jardunaldi bat, eta azten ari gara, azten goaz, gaur neskamutil berri izan ditugu, gutxi gora egun bat partai izan ditugu, eta betezela oso posik eta oso ratifikantea egiten dugun guztia, beti izan dedona, gehiago jasotzen dugu, ematen duguena baino, osea, posik egitako lanarekin eta maitzen.